Mari Romareta Zabala, egunon? Bai, ondo. Ego bai? Bai. Muy bien. Arroz hartuko gare? Bai, ezer, horre. Karre ditxu hau. Amarretako itxeko, soixua, pikantetxua dago, Irailaren 28an bete zituen 81 urte Marin Elizateko Biribitebeko baserrian jaio, baina bizitza guztia herrigunean egin duen Jose Mari Romareta Zabala Badiola Eskoriatzarrak. Eroso sentitzen den lekuan, egokiena elkartean egin dugu hitzordua berarekin. Bere izan baitzen elkartaren sortzailetako bat, eta eskuak zabalik, lasai eta goxo hartu gaitu. Mokadutxo baten baitan egin dugu solasaldia eta kontatu dizkigu bere bizitzako zenbait pasarte. Jose Mari Romareta Zabala, Badiola. Gaur barriketa itxeko mokadutxua, importantia, ezta? Bai. Holan, txispa gaixo horrengu. Txoixue, pikantiak ikusten jatzu? Bai. Honek pikantia eko, Pikantia jangu. Proba enbiko apurtxo bat? Bai. Baietz. Hartortu ba? Ogi apurtxo batea zago nena izeten da, Bai. Bueno, Jose Mari, txeu, maringua ez? Marinen? Jaixo eta bizi zen da. Jaixo eta bizi zen da. Noizti nora? Bai, mire, dara eta amaike urte dauket, amaike urte artean bizi zen zen. Da gero eskoitzan. 81 urte eta olako sasoiakin, zelan nahietan da batorra? Lan asko inja, o gutxi inja? Lan asko inja. Asko inja? 19 urtea zen, obratan, tesan hartuko egin duela, da, 19 urte nauken, da, tesako obriak hau zen, da, olako listia erakutsi izkuen. Hemen jaiak, guretzako. Da gero, jarraitu nagoen, udabarre arte, arrasaten, obra. Da gero handik etorren zen, atxalta, esateko zen, mendikutzen zerrie. Hane, batek ezauzten atorteko, eta, bueno, soldekun arte, hane bilen zen. Zeitxe zabienan? Ni neu zerran biltzen zen. Tablillak ebait lagundut, zerra eze lagundut, da tronku gargetzan, beti izate uzten, Sumari, turri, zera jomihu hau. Batien apotza, bestien asatzara, bestien angiuzarrea, eta hona beti beltaka tronku gargetzen. Ni biltzen nioen betik, da. Gero ezagunen lanik, komuntapak itxezien. Komuntapak, eurreskuak? Eurreskuak. Da, haik pegetan da, bestatxo lagutan aniptzen zen. Zerran lanik ezagunien, agitzu, non betenen bier, lortze ordu sartun bier. Da, aniptzen zen. Horrez gainera, zuen ibilitxak guazara. Bai, da gero, soldau joan nintzen. Soldau? Nora? Burgosea, kaballeria. Burgos, caballería. Caballería de Burgos, caballería, cuerpo ideal. Cada soldado un animal. Se moduz. Den ondo bintzen, besta danak ez zen ondo bintzen, Ez. Kalko zinak eta asko sufrio, ni ganau egin jeba hiltzen ingoen da, noken pegaren nago neuki. Bien, gogorra izango zana, garaixebe. Bai, jo, desfilietan da, saldi gainetan, akortan goatzen baten, desfilien, Burgosko kalietan, da, han neska gero, andra gero, zigerri botatu eskuen, da egin nauen erreten, baina, da, hartu eta aldemenekoek, te van a joder el pelo, ez igual, barrio ez gero, da, iruzigerro hartu nituen, da gero, emuntzik nauen erreten da, da barrako ginen, da ondo bastagoen. Da, soldauzka hostien, Gatzan, uregi fitzen, gatzako uregi fitzen. Gatzako uregi fitzen, herri danien. Herri danien. Lehenengo gotxibera menditik bajatu, tubeixak, depositu dana gatzan denpora hartan,
etxitan esan urik. Dana egon bizan di posutik. 55-en, hori. 55. Hasi ginen maietzien, etonantzen maietzien amazazpixen, da goixen, azenitzen, otobostien azintzen han lanien, da azaru bukatu arte. Zeran urrien askenetan bildu zituen danak, da enkargago esosten, zuk hilabete negoezen biozu. Bueno, hilabete gehiago. Da, abenduen, engauen, muskuen baskari ahar bat, da gero handik atzako basuta nintzen. Da, gero urte askuen fabrikan. Bai, gero ikes ginen mehibirin zen, pinu botaten da ikes ginen da nahi. Ikatzaitzen. Da, zera, pinu planteta, mendize plantetan, garbitute planta, da danera. Danetik inako bezara. Da, gero, alzan nintzen. Altzan. Urte beti erdien nintuen gabez, beti gabez. Hasi iran. Kasula tapaketa, zera egiten, kokilatan egiten orduan hastakein bizek, kasula hastaketa. Han jaituen, zehatan, zaldia bota, eta han bitzen zen. Da, sartu nintzen han, 58-en. Da, 63-en, urrien amairu, piraika bezpean urten hauen, kontu eskatu eta ederlan, komet zan orduen. Komet eta? Komet eta Ezteibar. Eta Ezteibar, bi zien. Bi. Lehenengotan, bai, bisek batein hauen. Batin aurretik zeu ja han. Bisek batin aurretik zeu ja sartu zitzen. Ni bildu nahi nuen, zehara, atxabalta komet. Atxabalta eskurzan komet. Da, zela, aluminium lanai nagoen nire aurretik, galderak ez din nun lanai nagoen, da, ni ara bildu nahi nuen. Da, beste batzuk, funduzion Ezteibar, baina eta gitzen ja bat. Da, ibilgetzen pabilloien barik, da, 6 hilabete aprilea arte, zan bintzen. Atxabaltan harta barri hostien, hauen hori fabrikio, jan bintzen, 6 hilabetien. Eta lana beti iguala? Lana beti gugela, lehenengo eta mentzat, pieza txikitsuek, ezauen ondik eta. Da, gero, bazagutzen horra, eta hango makina esategutzen letxera, dana euskeraz, dana eskusen bizan, zu eta dana eta oso zea, makina antigualak, eta bezu. Lana gogorra izango zen. Lana gogorra, bai. Da, gero, autorzien makinak, perpaikuek, ondo automatizauek, da gero makina txikitsuek, eta gero apurka-apurka, geute ondizauek, da azkeneko makinie, presión de 800 toneladas allá usan. Nik txekinagutan anatzen hauen, da etorraten jefia, nik arajo minaguela eta nik novela eta diskutiu durekitzen, da azkeneko ifin nioen eta, bueno, ana bukatu nagoen, geixenoi, gero makina onduziak milekuek, eta lehenko robota nahi por hau makinan. Baina, hai pizak itxasen izan, kartel 5.200. Da, hak pixu hundu zeugen, dezeugen da, zautzen jefiei. Oye, quitar este trasto a mí de aquí, que este no me va a hacer porque cabrear más que aquí. Todas las piezas me echan al agujero. Da, antos ziren, da, kendu egin, da, gero esfine egin robot hori makina txiki bat den ana elegante. Pisa txikinetan ana elegantean. Da, orduen lan asko ingo zabien, gaur egun, hiu elitzen da, ero... Gaur gazte gire. Ni bilen kasu beteko gauze besti erdizek. Erdizek eixo bez. 15 kilo, apulso ota bezan, 15 kilo, kasue, luzie, 15 kilo. Nahan bintzen da. Gero fineuen, kasu automatiko, Ordu joder. Mejoria. Mejoria gehiago, Da jubila bartean. Bai, jubila bartean txe. Dana dala, esan dugu, marinen jaixua, kalera bajauta. Bai. Zeinekin? Zeinekin? Andrie, Senegalabak. Zein zan? Da, haitxe, Andria, izena? Izena Lina. Lina lekue. Eskoitzarra? Ez, Dimakue. Dimakua. Bai. Zeran ezetu zauen? Urkiolan. Urte baten ere,
ibili ginen dantzan atzalde guztien, da sepago ginen, da Dima eta ni Maina. Da horren urtean joan ginen, da juntako itzen barrio, behar esatu ninduen. Da, segitzen, da, pasako gana atzaldi eta, argazki hau zata usten, da, behar behilduko ustela argazki beharriko zanz, argazki lahi zoitxe, bueno, behilduzten, da, kartie hartu nabeen, da, argazki horrekin, ni kontestan nutzen, da, behar ezusten kontestetan, da, bueno, horintzen, da, korda jaten, zain nazio une, kartien bietza barrio, zehate ez da gune kontestetan. Enzei da kontestazio, karta hoxe batea hartu zutxula, klar. Dimako herritik, zer zeba, 5 kilometro. Da orduan dara basoz pasau izan da. Entreu ez. Bixa batera jau jako no? Bixe batera. Biharren kartia jau nien, orduan ehuntzien karta bixak. Esan duzu, urkiolan, arrixei buelta eguten, o? Orduan zen, arrixea anongo zo, baina orduan hori kontu izauen. Ez, han erromeritxe bakarrik egote zen. Erromeritxeak, korru. Nean, korrutan askotan batean, bospez eta peseta 2 euro 3 izeteran, korru bakoz dantzara egia, da igual, 10 pesta gaztatxon, dantza, adara bat egotezen, da gero beste batea, neska esan batea baina montila pauen behar, pesta 2 euro ez da izetezen, gero post ez da izetezen. Andriai bi kartak ailegau, bueno, ondion Andria esan. Ondion ez? Zer pasau zan gero, bi kartak ailegau jako nien? Arek lehiru da, zer? Arek lehiru hostien, zer pasau zan? Ondo zen. Nahan baten, oizan 58 zen San Bartolome honien. Abuztuako gotalau? Gotalau, bai. Da, azaruen, han bilaron Iperraerren abesti kantetan. Bilaro da? Bertako esan bera? Bera esan Dimako oine, Bilaro urrau. Da, Bilaro zan orduen kapital da Arratia esateakon. Zan uri horrik uruen. Zan horiek, arteara, Kastiola jabaitea bitartien dago errexoi. Legonien horitzen. Da, han kantu nahila, prohibite golo kantuetan, da, detenio mini jule eta inundinak eta urrengo gaixen, joan zen, da, enteote hauen. Nik nagoen esakutan bera nahi bera paini. Da, kontautzen dana, eta joder. Zeu kantuen ibilizitzen, da, deteniruti egurutzu, kantuen ibiltzearen? Kantuen nagoelako, prohibite golo kantu Iperraerren abestiek orduen, joder. Ze kantau zaben Iperraerrena? Ez da, zein zen zan. Agur Euskal Herria ero. Ondo kantetan dozu? Edo kantetan zauen? Orduan bai, orduan ez da reharon, jente guzti begire, taberna dana beteta. Hori demostra enbida, Hori demostra enbida, a ber. Bai, baina... Iparragirren bat, a ber, gustokuena. Apurtxoa bintzat. Gaztetatikan, herritik kanpora, estrangeri aldean, pasat de denbora. Herrialde guztietan toki hona badira, baina bihotza dio zuaz Euskal Herrira. Garra, Jose Mari, ona! Ona, ez tarrezeko egitea, zarzarru, Fabrikan ibili baino bizitza dana, hoeto, katantero, izenezkero. Gustoko jatzun? Bai, guztuako zunik, kantu asko gustaten. Abestiek eikiarrean da, jonek erdeaz, euskeraz, danea. Orden prohibirute hauela penia. Bai. Bueno, da, Andria ondion esan, baina kantuen ibili zitzela eta isa deten irutzuela jakina benien, zer? Ba, esan zut, Kriston Bronkia. Bronkia botatzun? Bai, etorritzen bide joateko barrio. Baina arrela usabien. Bai. Da, zu marinen da, bera han, Diman, zela fatezitzen, egunero. Ara? Lehenengo hasierie bizikletan. Ja gero han loitien hauen, urren autobusien gero. Euro autobusien loiteko lekue, da bilaron loitien hauen, da autobus hautezan, zaldien urbinen, ero inoz lekutien be hartzen hauen, Gazteizien be bai. Gazteizien laruta urtete hauen da, ara orteko bostak.
Hola nintzen, urte beterdi pasautxuen, Da, gero eskondu? euskondu. Nun eskondu zitzean? Dimako auzo bat, bere auzuen, Lamendano. Virgen de Lamendano, famoso, Dimako zaindaria, esaten dut ziren. Ondo. Baina, bizitzen hangeatu zitzen ez? Ez. Ona tobitzen. Da, bi seme alaba, Bai. gaur egun ja, biloba eta guzti. Bilo bat, birrilo bat, danak oin. Dana dakotzu. Danak. Ondo. Da, zen moduz, bizitzen zitzen, Andriak inda, seme alabekin. Ondo, oso guztua. Andreaz oso. Izanien, jubila bartien oso txartu pasan noben. Jubila nintzen zitzen biekien alde bat uztaldea, eta bueno. Noiz hil zan? Jubila nintzen 92-ien. Hil, 87-ien. Gazte. Gazta, berrotan amabi urte. Berrota amabi urte? Kantzerra gila da, akabo. Sekulez geixo, sekulez ez, baina aia zan zer gatzo eta akabo. Zeuk berrogeta amalau? Nik amalau, biak amabe, nik amalau. Gogorra izango zan? Gogorra. Jubila bartien oso txarta persona ben. Gero, enfrente mier, aurrea. Hori da. Bueno. Menga, ez? Laro eta maik urtekin? Laro eta maik urtekin, menga, ez? Sasoiakin? Sasoi, gauteko eskasa hau, baina ibili baintzat. Ibili, oinez, da kotxien be bai? Kotxien be bai. Oin be, nek uste bako eukiot, karneta eta renovo noen, da zemat urteako muztile uste zuen. Zenbat? 3 urteako. 3 urterako renovatzue? Bai. Noiz renovatzu? Fuezan nilen, 8 batien. Septimbrien? Da asko ibitxe zakotxien, autopista dana? Ez. Maina bakarrik. Erritxi marinera? Erritxi maina, bestela, lehen ibiltzen entzen, gatza, txalta eta hori nazo ibiltzen. Maina bakarrik, nahikua. Garaia arteatik hona be, eskoitzatik marinerako biria asko esan aldatuko. Bardin. Ibili. Bien. Ni bizin entzela, entzun kaminuik, Ni kalea bagetako ninguela, eba inauien. Kaminu itxeko eta ni kalea bajau, 66 magatu nintzen, da 67-ien trenak endu inauien. Faena harra. Joder, kalea main beha, gatu zan, laiztera inauen kaminu hoi. 67-ien urtien, 31 de diciembre, azkeneko tren hoi. Alde derra, maina salba asko, trenak, Marinen gainera umetan da ume asko, gaur eguneko aldien, ez da? Eskolara be ara fatezitzien. Bertan, eskolia. Bertan. Estudiante hona zitzen zu, gainera. Estudiante hona. Ni bestazio, egostu nintzen asko da, nien zeidek ez denoen, buru betik hona. Hemen gehatu are, zeuzatik. Zeu fundadoretako basaelako, egokien elkarteko. Fundadorien egu. Lau zitzien. Lau. Edorta Alegria, Javier Armendari, da Eustaquio Barandian, da Jose Maria Roma de Zaola. Lau. Hau da no egosi gaben, da sortzilaun, da 50.000 peseta zan hau. Orduen? Eskritur da guzti, 9.000 peseta. Asko pagola, karo, oitxezarro izela pagoloikien da, gero, obra ginde gero, gentia oso posik. Osio eleganti, merke osio, merke. Hemen lan asko inzala hemen. Obra nibili zitzen lanien? Bai, horretan ebitzen. Nik sozio horak, lehenko sartu inz, laroi sozio, lehenko aziran. Da, gero, laroi sozio tipa apuntaute eta onjoen baik egonz, da gentie lanea, zapatuetan, da puentero zelan, nire relebu nintzen hauen, da egun erdi eben bogoten dago lanien. Eta orduen zema sozio izen zitzien? Lehenko laroi. Gero, handik urte betea... Noiz inaugurau zabien? 74. 74. San Pedro Espera. San Pedro Espera. Bai. Da, gero, handik urte betea olen hau, beste hogei gehiago, sozioek.
100. Da, ondio gutxi zala eta beste 20 barrio. Da, gero, 120. Ja, ondio honbe, leku bak eta 150 sozio zen ginen, gaitxen ongitzen ginen. Doin, 154 gaz. 154. Bai. Hor moztu inbizan grifua, bestela dana beteta. Bai, baina oin jendia urteteko dozietan. Bai, ez da ibiltzen? Ez da olengo ambiente soziaien. Hau geixu pesautzen azkeo. Pandemia. Pandemia pesautzen azkeo, akabo. Txikiteuen eta ibiliko zara ba. Ba, zapatu eta domekan etxen dut, apurtxo bat. Baina hemen, badauz tabernak eskoitzan, ibiltzeko txikiteuen ero, sozia dien, tranquil. Sozioen pelota partiko daka barte, zazpetxar digingu arte sozia dien da. Gero, kaleti belta den, behatzitako txa. Ondo. Beti hori. Bai. Ba, binioen bokalion baten gehatu zen hor jubilauen taberna nego, baina bestela txa. Orden, soziadeko bizimorue kanbixo abin ja. Ba, ez da lengu. Tastiek eta tastiek torten? Ke ba. Musin be. Ba, aurten me kampenatuen gauen, aurten be, azkenen gatu ez, beti lehenko zelaik, Beti zina txapela irabazi? Ez. Bost txapela, esan betxe uste. Hanbirte txapela nundako ba, oin jubilauen txapela gemuztia eta... Jubilauen txapela, zehatik emuntzue ba. Homenajia, herriko zaharrena zarelako ez? Herriko zaharrena ez, baina han bazketean zaharrena neu. Horregatik. Baina zaharra bostaz neu da gitetenak, Baina ez diegoten da. Ja, bazkaira fanzienetatik zaharrena zeu. Zaharrena neu. Txapelak ezaitzuzu, baina horretako bat, ez da hemen. Ameriketan. Ameriketan dekutzu? Bilobak egunean. Atxatxa, erungo eta txapela zehara. Hane musien iten dute, txapelketa eta... Ba, eruen, txapela sobra kajoi beteta hau. Geixo guro oso eruen. Erun hauen da, Ameriketan lehen, txaleku betien iutzien. Txapela tatan betea. Arrazkero, erun hauen txapela hoiko pixiaz, on txapela. On txapela. Bai. Ondo. Da, nun dau, txapela hori, zeurie? Ameriketan zelekutan? Ameriketan, Seattle. Seattleen? Seattle. Da fansa, bizitzan ara? Ez, neu ez. Gustau bai? Zabentxe uste, ni noia haino. Ez? Hatzun guztoko? Neu, Bolivian ondan hau. Bolivian? Bai, oine, iru eta amala urtea usteot. Lehenko Barcelonan rekonzimentu idu bat esan, bihotzeko zea. Mehikua? Da, mehiku eta alabiek gaita. Porzagazoa paje altu da. Da porzagazoa eta honetzen da. Estás muy bien, pero no es un chaval, Así que puedes ir tranquilamente. Y cuídate bien. Baina formal ibili. Bai. Da ondo ibili zitzenan. Ondo biltzen, baina zurta de bola urtotu ezten, alturiana. Alturiana. Da, nik hartzen dagoen pastilla bat, odolen etzako, gero nahi du batek kendu izten. Ez da, ati nokta eta falta ezak astilla. Doin ez dut, gero etorri jo bola askotan urtotu ezten da. Hoi pastillak eta ez tozu hartzen. Bai, tensioen dako, prostatantzako, artrosis dago, artrosisentzako, besta iztoa hartzen, ez. Bueno, afizinu epe esan da, bai. Gerra die zeuke biziko zauen da. Gerran be, akortan honi, Gernik eta bombatez zenien, marinen orduen, jota, goitxo, dana airplanos beteta, eta hauzte kurtzote honuntze, gau, bitxoixi aldien azen deretxie, eta besta aldien milizian osate gutzena. Da, horre, han gurien anotuzi, zeile beten geldi honzien, Franco Perpera Bartino esaten dagoe, da, zata ustean. Te va a traer una pistola. Da, ni bosturte mutiku, lau bosturte, te va a traer una pistola, baina etoz avanzio, ja, adiós, claro. Ze aldetakoak? Ze aldetakoak egon ziren, zeu inien? Gorrizek esateakona, gure anote ziren. Marinen bostu afusila uzioen. Da, seigarren ezagun afusila hau, 14 bota ziren gatza erreka egiten ego. Da, eta bere batean prontxioak parte bestiz, ego bestien ez da izar.
tia, afunzila guen, baina lobia guen lekuen, gorrezeka zen, da alako hartzoli ezin fen. Da, salbau zen. Hage untzilen izan. Zeuk, bomban bat topautako bazarela entzun da duket? Bomba eta bat esplotoa ingotzen ari behar, 15 urterakoela. Zela izaben hori. Topako guen, da, tiruraren bihotzau. Engauen zu bat, behar fingauen, zuten, da, gau jarri ezen monta inorret etorten bazan, eta bizetan, pizti biri hauen, da, basoi, bueno, jauta dana gaitien, da zuten. Zu egin da hanka inbida, korrika? Jo hanka, hori. Gaiztok isa batzuk orduen egin jako zara. Bai, hortako gozo egin jaz. Ondo. Da, gero, jubilazioen be, hortu ebe jarri zauen, marinen. Orduen, ez? Jubilautakoen. Ez, jubilaute gero. Aurretik kalea bajarontzen nien, nauken terrenok asko nauk, da pinu plantu nauen. Da, gero jubilauntzen nien, handik urte bitero, 3 urtera lau, eta 9 urteak pinuk, eta saldo nauen da. Frutelak eta hortu egin, ja, fuera. Hani bitxeza gustora orduen. Bai, gustora, anotzen dut. Atzaldien me ondo, buelta den biku. Bai, oin sasoi da, kalabazak, da bestelakoek. Kalabaza erratia eta gaia. Danak erratire dute? Bez, 3 ero, txikitzu hauek, behantutxu berdea zela eta zela. Eta lautu hartien. Da bestiek ero da, zaharra atzon jorre baten joan, 4-5 bakilo. Eta semien itxarre batekik, zautatuzat. Ja, urten gaina, deigezu bai, itxarre geixu asko, oi baltzoi. Asko. Aldaketan dabil mundu eta, ez da? Bai, esaten dago, surfata hau eta dagoen alturako nahi surfatetan nahi. Hoi, 15-20 metroko alturi eta izela surfata hau txezu, dagoen artein aurrera. Mundu aldaketan doia? Bai, kompletamente. Gure gazteen pagatiko, kompletamente. Edurrepe, hemen, nizu aldozka dietorretxe urrengo urtien, febrero dana jauen, isotzata edurre. 11 bajo 0 eta hemen esatut zira, tubeixak, hemen asuta baina bitxo isen da, tubeixak orduan zazen gaur moruko adelantokoek, da berdunazkoek, da isozut danak abeixau ziren. Eza guztiek gazteizen da, ikerrezko galteien zituen. Oina alako ikesta bitxen. Oinez. Zeu, dana dala, bizimoru ona eukidozula, esango zeuke? Nire guztua binaz. Gertik... Eta, zeu baino, gazti hau bati, generazio gazti hau bai, zer esango zezuk? Aholku manuelera apurtxo bat. Oin, ez da, lana kontek, ez du zoin ezik lapentzat la lengo. Ni pai. Hori da importantia? Hori da importantiena. Gero lana topoko gula, lana txeko, lana gure badue, topoko dugu. Gure badue, Gure badue, ez pabe gure ez? Ez. Baina ez du isetako ondo, bieda moru. Gaurko gaztiek nahi lana txeko zutzi eta amorro ikusten, Gure talentu ez dugu gaurko gaztiek. Nagintxutegaz, gaztia. Orduen lantxez espresagoen, ez zagoen diruik, Ni urkiola onbaik gatu nago, diruik nakulako, Soldo joan horretik, Dirula jotako, baina diruik ez. Andri eta pausa benan. Andri bai. Ni horrek gero, ordu lantxe gauen. Diru etara. Ondo, Jose Mari, entzutxugu, zeure kontuek. Bai. Esan dozu, importantien ikestia dela. Bai. Eta jentea nahi horixo esati, ez da? Ikesteko bidea moruen, gero lana etorko dala. Alba guentzat da, gero lana eta fin jesuela. Oso ondo. Nik gaur entzuten dutena, gu denporan, fabrikan behar bat ez lagundu asko itxe dutzen. Gaur ez daula hori... Ez da laguntasun hori? Ez daula laguntasun fabrikan lan entzuten dut. Nik gaztien, semide betzuten dut eta besta batzui bai. Hori laguntasun hori ez daula. Hori kamixo bierra dago, ez da? Claro, kamixetik atxezengoa. Bueno, Jose Mari, placer bat, zeurea zegotia, Bai. topa ingou, zeureatik. Gero ba.
Zasuna. Zasuna, bai. Aldona arte imentzat, aurrea.